www.radiogorgia.info. COVID-19ak eragindako krisiak agerian utzi du beste behin ere burujabetzaren beharra. Bizitzak erdigunean jartzea inoiz baino garrantzitsuagoa zenean, Estatu Espainolaren rezentralizazioak erabakiak hartzeko aukerarik gabe utzi du Euskal Herria. Herriaren mesedetara egon beharreko neurriak hartu beharrean, kapitalaren onerako neurriak hartu dira berriro ere, ekonomia eta kapitala erdigunean jarriz. Orain da momentua, funtzionatzen ez duen sistema hau errotik aldatu eta bizitzak erdigunean jartzekoa. Ez dugu onartuko gazteok miseriara kondenatuko gaituen planik. Inoiz baino beharrezkoagoa da herritik eta herriarentzako erabakiak hartzea. Herriaren parte hartzea saldu nahi diguten horiei argi eta garbi esango diegu. Patronala, UGT, komisionesekin akordioak sinatzea eta erregimena betikotzea herriaren kontra egitea da. Behar den guztietan aterako gara kalera. Gazte antolakuntzaz burujabetzara salto. Ciao, ciao, ciao.